Zeren eta asteko eta behin bidegabekeria honen aurrean ezin isilik gelditu eta eskatzen diogu kontuan har dezala Nafarroako gobernuak ze babesa izan duen Aurizperriko koordinatzaile den Mikel Albizuk, berazter dezan hartutako erabaki hori Madrilgo elkarte horren presioz eta presaz eragindakoa. Eta orduan eskaera zehatza da, berazter dezala eta bidegabekeri hau konpon dezala. Izan ere, zigor osoa Frantziako estatuan bete zuen Mikelek, ez du inolako debekurik, ez du inolako eragozpenik, inongo epaileak eman dezakeenik, lan egitea debekatzen dioenik. Orduan ez da normala Nafarroako gobernuak hartzea epaile batek hartu beharko lukeen eta hartu ez duen erabaki bat. Azken finean, bidegabekeria hau ari da sortzen egoera absurdo bat, zeren eta Mikelen lana epaitu beharko luketenak bere lan taldeko edo bere taldeko irakurleek izan beharko lirateke, eta ez beste inork, are gutxiago Madrilgo elkarte batek.